Bazen behin arrosa koloreko oian batean, dantzaria izan nahi zuen elefantea. Tito elefanteak dantzaria izan nahi zuen, ballet dantzaria hain zuzen. Behintzat, aukeratu izan bau rock dantzaria izatea, edo hip-hop dantzatzea, edo etzekiat. Agian, aretoko dantzak ikastea, baina benetan zaila egiten zaidak tutu arrosa batekin baleta egiten, elefante bat imaginatzea. Esaten zion Xagutxo lagunak Tito elefanteari behin eta berriro. Ara bestea, irea bai dela harrigarria. Xagutxoa izan eta borroka libreko borrokalaria izan nahi izatea. Erantzuten zion Tito elefanteak. Horrela ematen zituzten egunak gure bi lagunek hango oianean. Halako batean, Gauza bat egingo diagu, esan zuen Xagutxok. ik borrokatzen erakutsi dak, eta nik ballet klase batzuk emango ditiat. Ados! Ados? Esan eta egin. Egun sentiarekin batera esnatzen ziren bi lagunak, eta zaratarik egin gabe oianean barrena sartzen ziren agindua betetzeko. Klaseak eman hartzeko aukeratutako tokia oso toki lasaia zen, eta oianeko bizitza arruntetik nahiko baztertua. Leku laua izan arren, harako sarbidea etzen batere erreza. Kokodriloz jositako zingira bat zeharkatu behar zen, eta igeri egitea zen igarotzeko modu bakarra. Hala ere, gure bi lagunek ez zuten arazo handirik izaten zingirako alde batetik bestera joateko. Tito, igerilari ona izateaz gain, krokodiloen lagun handia zen eta lasai asko ikus zitezkeen elefantea eta Xagutxoa krokodiloen artean igeri egiten. Ikusgarria zen benetan 50 tonako animalia bat arrosaz jantzita eta oinpunten gainean ibiltzen ikustea. Edota are ikusgarriagoa, kapatxo gorri bat lepoan zintzilik zuela, elefante bat menderatu nahian Xagutxo bat ikustea. Ikuste du besoen posizioa egokia dela? Elefanteak. Bai, besoen posizioa etzago bat ere gaizki, baina esadak, zer iruditzen zaian borroka libreko giltza hau, Xagutxo. Badakizue, oian oso handiak ez diren bizitokietan zer gertatzen den. Zenbait gauza ezkutuan eraman nahi izan arren, laster zurrumurruak zabaltzen hasten dira. Eta nahikoa izaten da nahita edo nahi gabe, bizilagunetik bizilagunera mezuaren esanahian hitz bat edo beste aldatzea. Ezerezetik elur bola erraldoi bat sortzeko. Halaxe gertatu zen gure bi lagunekin. Bai, Tito arrosaz jazten da eta Xagutxoa kapa gorri batez. Esan omen zion jirafa Andreak gorxamarra zen hiena atxoa. Bai, Tito arro oso jartzen da, eta Xagutxo gorria bat ere ez. Hiena atxoak ontza jakintsuari. Bai, Tito arroka batetik jauzten da Xagutxo gorri baten gainean. Ontza jakintsuak presaka eta korrika zijoan txerri basatiari. Bai, Titok arroza jaten du, eta kapaz da gordini Xagutxo bat ere jateko. Txerri basatiak oianeko erreari. Horro egiten zuen lehoiak azkenean. Nahikoa da, ezin dugu horrela jarraitu, egia jakin behar dugu. Bilera orokor bat egin behar dugu. Arratsalde horretan bertan, oianeko zuaitz zabalenetan itxatxita kartel batzuk agertu ziren. Kartelek honako hau zioten. Oianeko animalia guztiei dei egiten zaie bihar gaueko 12etan krokodiloen zingira ondoko lautadan bilera orokor bat egiteko. Garaiz etortzea eskatzen da arren. Oharra,
bertzan haurtzaindegi zerbitzua egongo da, baita bukaeran luts bat ere. Oianeko erregeak berorren maiestateak sinatua. Oianeko gainontzeko animaliek bezala, elefanteak eta xagutxoak ere kartelak irakurri zituzten, baina inondik inora ezin zuten pentsatu zurrunbilo horren eragileak beraiek zirela. Orain, zer gertatuko ote da? Elefanteak. Etzekiat, motel, etzekiat, baina egon adi lasai, ezer larririk ez. Badakik nolakoa den gure leontxo berorren maiestatea. Xagutxo. Gauerdian, ilargi betea lagun, arrosa koloreko oianeko animalia guztiak azaltzen hasi ziren, kartelak iragartzen zuen biltokian. Denak bilduta zeudela, erregearen bozeramaleak, hiena maltzurrak, hitza hartu zuen. Kaixo lagunak, oianean zehar zurrumurru batzuk zabaldu dira. Eta zurrumurru hoien arabera oianeko animalia batzuek ez omen dute betetzen oianeko lege zaharra. Gogoan izan guztiok lege zaharrak dioena. Lehenengo artikuloa. Oianeko lege zaharra basatiaren legean oinarritzen da. Bigarren artikuloa. Animalia guztiek berezko senari eutsi behar diote. Desbideratzeak gogor zigortuko dira. Hirugarren artikuloa. Norbait ados ez balego, gogoan izan dezala Elvis tximua zenaren kasua. Hienak hitz egin ostean, han bildutako jendea murmurioka hasi zen. Azkenean, lehoiak hartu zuen hitza, eta isiltasuna zabaldu zen berriro. Has gaitezen auziarekin, azal daitezela bi akusatuak, Tito elefantea eta xagutxo. Gure lagunak beren izenak entzundakoan zur eta lur geratu ziren, ezer ulertu gabe, han bildutako guztien begiradapean aurrera jo zuten, izututa. Hona hemen gure bi perbertituak. Lehoiak serio demonio, zurrumurruak argitu ondoren epaia eman zuen. Elefanteari eta xagutxori debekatu egin zitzaien klaseekin jarraitzea. Jarraituz gero, legearen 3. artikulua ezarriko zitzaien. Zer esanik ez, gure bi lagunak zeharo triste eta burumakur geratu zirela epaiarekin. Egunak aurrera joan ahala, tristura hori handituz joan zen. Zer egingo diagu xagutxo? Etzekiat, baina nik ez diat Elvis tximuak bezala bukatu nahi. Ez da nik ere. Halako batean, oianeko zuaitz zabalenetan kartel batzuk azaldu ziren berriro. Xagutxok urrutitik ikusi zituen kartelak, eta oso kezkatuta elefantearen gana joan zen. Bi lagunak karteletaran zurbildu ziren, eta beldur handiz irakurria ahal izan zuten. Karabanserai zirkuak artistak behar ditu. Bidaia zalea bazara edo toki berriak ezagutzea gogoko baduzu, ez izan zalantzarik, bihar arratsaldeko 7:00 Baobab plazan, zure zain egongo gara. Kartela irakurritakoan bi lagunek une batez elkarri begiratu ondoren, batak bestearen gogoa igarri zuen. Eta ezer esan gabe, nork bere bidaia egiteko gauzak prestatzera joan ziren. Hurrengo egunean, 6:30 eskuak maleta bana zeramatela, han zeuden prest, Baobab plaza, Tito eta xagutxo. Horrela sartu ziren Tito elefantea eta xagutxo zirkuaren munduan. Hasieran, zirkuko bizitza etzen bat ere erreza izan gure bi lagunentzat. Arrotza egiten zitzaien oso, esnatu eta arrosa koloreko oianeko 1000 motako txorien kantua ez entzutea. Edo gautu, eta oianeko zeru ertzeko izarren zilarrezko argiari begiratu beharrean, karabanatik burua altxatu eta farola batzuen neonezko argia besterik ez ikustea. Harrigarria egiten zitzaien halaber, lehiatilatxo batetik mundua ziztu bizian pasatzen ikustea. Tito, etzekiat ondo egin dugun. Esaten zion xagutxok elefanteari herriminak jota.
Hala eta guztiz ere denboraren poderioz oihu egin ziren, eta zirkuko artisten artean batez ere lagun handiak egin zituzten. Lagun hoien artean besteak beste honako artista hauek zeuden. Zalakain, Arkakusoen domazaile ausarta. Genaro, NBA-an ibilitako ipotx saltaria. Casimiro, Labanen jaurtitzaile itxuma. Egurrondo, enbor gizona. Gel, fakir ezpata jale anorexikoa. Artista guzti horien saioak benetan ikusgarriak ziren, baina bat aipatzekotan Genaro ipotxarena aipatuko duke. NBA-ko animatzaileak bezala jantzitako neska batzuek ematen zioten hasiera ipotxaren saioari. Gero, 4 metro eta erdiko altuera zuen saskibaloiko saski bat ateratzen zuten, eta foko indartsu batez argiztatzen zuten zirkuko pista. Geroago, saskibaloiko arauzko baloi batekin, hanketan 2 malguki itxatxita zituela, Genaro ipotxa ateratzen zen. Genaroren lana, saskibaloiko baloiarekin taula txikitzea zen. Gau batean 10 bat birrintze egin zitzakeen. Era askotakoak. Ikusgarria benetan. Emanaldi horren ondoren, Tito elefantearen eta sagutxoren saioak hasten ziren. Ladies and gentlemen, zuekin munduko elefante ballet dantzari bakarra. Madame et monsieur, zuekin munduko borroka libreko sagutxo bakarra.